Kaixo, Ander, Kaixo, egunon. zemuz, Ondo jaikik, así que ondo zego eguna. ondo jakikea, obain dugu ikusten baina eguzki edera dugu, Bai, aspaldiko partez, bai, eguzki pixkat. hori bai, Bai. hortza iztegu, Bai, nik eskuek izaztu azkat. Ander, lezotara okorez baina, Bai, hori da, lezorra. korrika munduaz, obain, esan ezakeko bazeala ikono garrantzitsu batez. Bueno, hori ez dakit ondo da honik esatea, baina beno bai, hortxe biltzen ez, mai altu batean, eta bueno, norbaitek esaten baitiko noba doin ezera, ni posten naiz. Errekoga hautsi duzu, oianako txazarekin batea, Bai. eta nola ezezinak korrika munduan. Bueno, ni lehenbizi triatloi-tatik egin un salto. Triatloiak egiten ditu 18-19 urtetatik, 25 urte arte. Eta pixkatola nekatu egin nintzen, estresa pixka baita, 3 kirol dira, 3 disiplina eta denbo asko eskatzen du hori diren entratzen, eta pixka nekatu egin nintzen. Eta, bueno, horren ematea, korrika ez, egiten nuen horren eta guzturen. Eta mendiare hortzen nuen, gustuko beste gauza bat, eta biak gustatuta, alaxe nintzen mendian korrika. Eta oso gustora, eta maitzak etortzen hasi zion, eta oan iritsi naizen maila arte. Triatloia komentatu dezula, nekatu egin zinean, 3 kirol aldi berean direla, baina esperientzia horakazu nolakoa da, txapelketa batean edo alako probo batean 3 kirol horiek eramatea momentu gutxitan. Bueno, gauza da 3 kirola gustoko kibar dituzula, eta bueno, entrenamendu, oinarrezko entrenamendu bat eraman da, janekoa da kirol horiek egitea ez, gero da, segun zen mailara iritsi nahi dezun, orduan denboa gehiago eskaini behar diozu, eta, bueno, probetan, ez dakit beste gabe, zu zentratzea momentuan berdezun kiroldean, eta ez zu askoik ere pentsatzen gero zer egin beharko ezun, edo momentukoa, pausuz pauso joan, lehenbizik egiriketa, gero trantsizioa, txirrinda, berze trantsizioa eta gero korrika saioz, eta konzentratu joan bertzean momentuan egin behar duzun gauzarekin. Zer eduki behar da kontutan triatloi batean? Zer behar den kontutan? Bai. Ez dakit, gero guztitan bezala, bestirik gabe ez, gauza asko 3 kirol dira, baina, bueno, esan dizuten bezala, momentukoarekin kezkatu hartzea, eta horre tira, igeriketan zaudela, igeriketako gozari, eta gauza da, pausuz pauso, aurrera egitea. Eta konzentrazioa. Hori kirol guztitan. Bai. Kirol eta gauza guztitan, konzentrazioa. Eta beti garrantzitsuena burua da. Korrika munduan aizezien, triatloia genoiztean, pixka bat, bueno, nolako zerbait, aginagoa, Hori da, aldaketatxo bat. Aldaketatxo bat, zer eman duzu korrikak? Eman, beti izaten dena ez, gauza asko ematen ditu ez, azteko jende asko ezagutu dut, esperientzia berriak eman dizki, selekzioarekin,
Ez dakit, momentu polit asko eman dizkit. Ba, zer edukitzen duzu kontutan korrikan zaudela, suposatzen dut pauta batzuk jarraitu beharko dituzula, baina hortaz aparte Anderek zer dauka presente korrikan abilen bitartean. Ba, egunan arabera, ez? Korrika egitea noanean, agian lanetik pixkat estresatuatan ez zela, pues, pixka burua erintzeko, beste burua deskonektatzeko erabiltzen dut, orduan deskonektatzen duzu, beste batzutan buruari bueltak emateko erabiltzen du, beste kezkaren badetela korrikanoa eta zaz sartzen zait, abestiak ere sartzen zaizkit, egon naiteke 3 ordu korrika egiten abesti berdinarekin, gauza ezberdina eta momentuen arabera, auskalo gauza asko pasa dituzke. Hori normala da, nire igeriketa ez etzailan bat gustatzen, baina eta abestia gana pasada izteke. Ez dituzke orduak abesti berdinarekin bueltaka. Hoxe bea, hori askotan pasatzen. Korrika, korrikan ikusi zaitugu gehien esan dugu egeko aukidezula, pizzatek patatas, baina asfaltozkoak egontzea edo ez. Asfaltozkoak egiten nituen triatloiak egiten nituenean. Triatloietan beti asfaltoan korrika egiten genuen, eta gero aprobetxatzen ditula garai hauetan lasterketak egiteko, Donibane Loitun Hondarribi egina dut, lasterketan motzagoa baita ere, Behobiare 5-6 aldiz egina dut. Beraz, asfaltozkoak egiten ditu, baina mendira salto egin aurretik. Mendian sartu nintzenean gutxiago egin ditut. Zez berdintasuna dago itzela, hori badakiko sekulako aldea da, baina esaten ez, korri egiteko garaiak, ze suposatzen ez, asfaltozkoak, zein mendiekoak ez dela gauza berdinak kontuan eduki behar, ez? Jendeak usten du bile diela korrika egitea, baina ez da berdina. Bat, hasteko lurzoru biguna da eta bestea gogorra, beraz. Hankek impactu gehiago dago asfaltoan, mendian baino. Eta mendian aldapak daude. Beraz, muskulaen, esan dezagun, hankek muskularki gehiago sufritzen dutela mendian, eta karreteran berriz gehiago tendoiak eta horrelako gozek sufritzen dute. Beti mugimendu beti berdina ematen dute, pauso berdina eta mugimendu errepikakorragoa dira. Eta abiadura ere handiagoa da karreteran. Esan dezu, mendian lua bigunagoa da, logiko mendia dela eta lua eta hortan lesio gutxiko agotitzakezu edo berdina. Gauza da, nik uste mendian lesio gutxiago izan daitezke, baina istripu bat edukitzeko arrisku gehiago dago. Beraz, menditikan arrisku gehiago akazu txorkatila bihurritu eta horren erriz lesionatzeko, eta asfaltoan dakazu arrisku gehiago, adibidez, gainkargak edo tendinitisak edo horrelako gauzak izateko. Orduan, lesio desberdina dira. Zein mendita gehien aurritu dezuna, osea, esaten igual sorpresa bat eman dezuna edo espero ez nuen zerbait. Jo, ez dakit.
Ni adibidez, gustatu zitzaidan gehien, Tromson egin nuen lasterketa luze, ultra txiki bat, edo lasterketa luze bat, ez dakit nola zen. Baina zen oso teknikoa eta han Norvegian mendiak dira, itsas mailatikan, izugarrizko mendiak altxatzen dira, ez? Eta asko gustatu zitzaidanengo paisaje hura, ez dakit nahiko gutxia zen. Gainera, han Norvegian, Tromso inguruan abuztu batean joan ginen, eta karo, han egun argia zen, eguneko, ez dakit, hogei ordu edo zien egun argia, orduan nintzen sekula egon hogei orduko egun argiko batean, ez toki batean, eta, nahiko kuriosoa izan zen, esperientzia. Eta koguka, nola izan zen sentsazioa, zemenik altuak izango dira, ez? Bueno, nola itsas mailatikan hasten dien, ez zien altuak esan dezagun, 1.400–1.600 metro neurtzen zuten gailurrak, baina itsas mailatik hasten ginen. Impactua. Beraz, iotzen zenuna baizela altua. Eta sentsazioa kristona, ez? Bai, han gainera itxaso zen irlatxoak bezala dira, eta beti guraz inguraturik, ez dago hiri handirik inguruan, beraz pixka basatiagoa da, ez? Eta ez dago horren giza presentziarik, eta leku kuriosotuko iritu zitzaidan. Bidaia horiek ere kristona aberastuko dute, Noski. Eta gainera, taldean joan da, taldekidekin, selekzioko kidekin joan da, beti da aberasgarriagoa, eta holako esperientzia, hori nahi karrikak adiz, esperientzia horiek eman dizkit. Koguka zapagute zerbait ikasita dakazu, edo eginda, edo. Noskien nik ikasketa ditut, goi mailako ziklo bat egin nuen, industri ekipoen mantenimendua, eta arrezkeroztik lanean nabil, ni lan egiten dut beste korrikalari asko bezala. Eta ikasketa horiek egin dituen, goi mailako ziklo hori egin, eta lanean hasi nintzen, eta arrezkerik lanean. Zergatik egaloko izan duen goi maila ziklo hori itea. Zerbait bereziki edo. Ez duen ikusten nire burua karrera bat atatzeko gaitasunakin, ez dakit. Nik asketan atletikan pixkat igual perra nintzen. Eta gero, beti gustatu izan dut zait gauzak konpontzea, eskua sartzea, eta esan dezagun manitaz bezala, ez? Nik usten nuen burua, eta gustoko nuen, ikusten nuen hori niretzako moduko zer izango zela, kasketa, eta hortikan. Alako lan bat ere utziko zizun, alako flexibilitate bat atletismoari dedikatzeko, ez? Egia esan daukadan nik txandeka egiten delan, goizez edo arratzaldez, beraz, goizak libre ukitzatut entrenatzeko edo bestela bestetan arratsaldeak, beraz, badakat margena entrenatzeko. Anegina da, mila esker. Etortzeagatik benetan. Eskerrik asko zuri gonbietagatik. Bilaliko diago osoan niba muga ikuslei. Eski. Bema jende. Ara. Ago. Aio.